Bueno, kaixo, gaurrengo egun jita izango da hit bat lau rondetakua eta eukiko ditu zazpi txoko. Txoko bakoitza, 30 segundo kua izango da. Ronda bat bukatzen dugunean, deskantzauko 2-3 minutu gutxi gora bera. Orduan, lehenengo txokua hasiko da burpixak itxen. Burpixak itxen dira, zuti gare, lurrera, apoia eskuak, bera, flexiño bat, apoiatzen dugu gorputza, eta gora, salto, eta hori zen zen, burpi bat. Segun zenbateko intentsitatea nahi jatzen sartzia, inaldo burpisa ontsen duten moduan, edo bestela, bera, ez dut apoiatzen gorputza, hemen gelditzen naiz, eta gora. Bakoitzak aukeratzen dugu, zelain burpisa. Hori, egongo 30 segundo etxe. Jarraixan, pasauko gaitxera zankadak saltuakin. Zankadak saltuakin, izango zean, zankada normalak, baina gora goia zenian, ingo salto gora eta hankak aldatu ingo. Hau da, hemendik, salto, zankada, salto, zankada, salto, hola xean, 30 segundo. Kontu zibiliaga, salto itxen dugunean eta gero jausteruzkoan, atzeko ontia ez gelditzen oso atzian. Saiatu ega beti be, hemen txe, saiatzen 90° angelua mantentzen. Kontu zibilidaga horrek. Urrengo pausua, flexinuak barkatu. Urrengo pausua, mountain climb berra deitzen da nariketa bat ingo. Hau da, jartzen ba hemen, hemen mantentzen ga, eta belaunekin, aurrera, aurrera, hori da, bizkarre zurra, zuzen mantenduz, burua, zuzen, bizkarre zurra, alineazio hau mantentzen, zuzen, lurrera begira, ez gora, ez bera, zuzen. Hori bukatzen dugunean, pasauko ga, urrengo ariketara. Urrengo ariketa izango da, sentadilla bat, eta belauna gora. Hau da, sentadilla bat, belauna gora. Sentadilla bat, belauna gora. Belauna eta ukolongoa kontrakua izango da. Sentadilla eta kontrakua. Hori izango da txokua. Urrengo txokua izango da flexinua. Flexinua gukera gerriko ditugu zelanin. Inal ditugu normalak. Hankak luze, hemen mantenduz, ondo apoiau, bizkarra zuzen, burua zuzen, ez gora, ez bera, eta mendik, bera. Eta, ezin bau, normali, inaldou belaunak ondo apoiau, jarraitzen dugu, bizkarra zura zuzen mantentzen, eta bera, gukera akitzen dugu. Baina beti, eukibio, bizkarra zura, bizkarrezura, zuzen mantendu biogu. Eta gorputza doia, aurrerut. Ez doula gabiat, ipurdixa hemen atian. Baizik eta aurrera. Erabakitzen mou, itxia belauniko. Urrengo ariketia, izango zian, jumping jack deitzen dianak, zabaldu eta itxi. Hankak zabaltzen ditugunean, besuak gora. Hankak itxi, besuak bera. Saltoka, hemen txau eta 10 segundo. Azkenengo ariketia, hip thrust deitzen duen ariketia, ingo. Hemen etzanda, ipurdixa gora altzauko, hemen dik, bizkarra ondo apoiota, gora. Eta gora, gora. Hori da, oso ondo, nahi usartzia, tensiño gehiago gure muskuluetan, ingo duguna truko moduan, mantendu jarrian hankak 45° saiatuko ga pixkatxo bat gehiago luzatzen, luzatzen pixka gehiago, eta hanketako punta alde batera giratzen dugu, kanpo aldera, orduan hau hola sitzen dugu. Mugimendu txiki honekin ja transferentzia muskulotara haundixo bada, orduan gure muskulek
lan geixau egiten dabe. Estres metaboliko deitzen den, hori geixau egongo da. Orduan geixau sentiduko muskula. Horrek izango zian, txoko guztiak. Orduan, izango zian, lau ronda. Ronda bat itxen dugunean, deskantzatzen du, biru minutu. Txokuak, burpixak, hemendik, zankadak saltuakin, gero, mountain climberrak, hemen, ondoren, sentadillak, kontrako ukolondo ikutzen, sentadilla, gora, sentadilla, gora. Urrengoa flexinuak, urrengoa jumping jack, eta azkena,